Gaurko erronka nagusienetakoa transizio ekologikoan aurrera pausoak ematea da. Zentzu horretan, landa eremuren kudeaketa egokiak garrantzia handia hartuko du. Basogintza eredu aldatzeko eta etorkizuneko ekoizleei laguntzeko helburuarekin, baso eta lursail pribatuak erosketak egiteko 100.000 euroko diru lerroa proposatu dugu. Biziola proiektuari 30.000 euroko diru lerroa ere proposatzen dugu. Auzoetako garraio zerbitzua hobetzeko ere, auzotasi zerbitzua martxan jartzeko 15.000 euroko diru lerroaz gain, parte hartze saioen bidez auzoetarako beste 50.000 euroko partida bat planteatu dugu. Parte hartze bidez, auzotarrek beraiek zertan erabil erabaki dezaten.